barruan dagola, eta San Pedro zertxo bat galdua, atzeatua. Orduan, abantaia txikiena San Pedro kintzeukaten, hori oraingoz atze utzia daukate, orduan buruz jokatu ez dio, nik uste dut eskuratzeko modua daukatela, Ikusi, bi untzien branka, oso parean, Donibaneko eta Orio eta Donibaneko. Bai, referentzia hauek beti izaten dugu, ziurtatzeko, baliza dela honena, Baina, nik uste dut orain baino alde handiagoa Oriok eraman dula, Eta orain zerbait azpimarratzezkeotan, irudi honen arabera, aurretik Donibaneko, Orio ere hor da, oso estropada ona egiten ari da Hondarribia ikusi laugarren kaletik, uste baino eskaxago, baina diferentziak ez dira handiak San Pedro. Bai, lauak hor daude, pare-parean, daude pixka bat elkatuta pinaka, borruka dago Orio eta Donibanekon artean, eta esan Hondarribia ez dago honorezko tandan kasualitatez, baizik eta izugarrizko estopada egiten ari dela, eta oraingoz bintzat, San Pedrokin pare-parean dijoa, Hor dituzue, Juan Carlos Fontanen gizonak, helikopterotik hartutako referentzia, 8 minutu eta 2 segundu ikusi non dauden balizak, badute oraindik lana, hurbiltzen ari dira, lehen kaletik Orio, hirugarren kaletik Donibaneko, Orio, Donibaneko, Orio, zerbait aurreraturik, Hondarribia maila ona ematen, eta San Pedro momentuz pixka bat atzerago. Oain ez badute lortzen pixka bat aurreratzera edo amurrez emateak, bezala San Pedro gaizki pasako duke, ikusirik ila eta gainera bat atzeatik zartuko litzakela Ziabogan, nik uste dut porrota talde batek egin behar eta berak egingo lukela, Oraindik, estropadazko gelditzen da, baina nola dijoazen gauzak ikusirik. Bai, eta psikologikoki momentu honetan indartsuen eta seguruen Donibanekoak jardungo dira arraunean. Ez dago zalantzarik, errenta handia dute, San Pedroren aurretik goaz, eta gainetik abantaila hor dute, lasaitzeko, nola bai? Zaila izaten da, baina, esan lehiteke, orain bezala mantendu ezkio, beren esku daudela bandera, Orio ez da juten, San Pedro zertxo bat atzeago, ozak, orain bezala kontrolatzeko modua baluteke, nik uste dut eskuratzen dutela. Hori aurretik doa, ikusi, lehen kaletik, itxi hartu dute, 9:20 hor nun bait, irekiagoa San Fandarrek, ez oso ona, San Pedro ere hor pixka bate aurretik zartu da, Erne Jaun Andreok, Oriotarrek joan zen jardunaldian baino Ziaboga hobeago egin dute, desente hobeagoa, orain Orio aurretik, bigarren postuan hortxe dira Donibaneko eta San Pedro hor 2 segundu janditu, Hondarribia laugarren. Irudiak, badirudi pixka bat engainatu egiten zutela, esan Ziabogara, Orio garbi eta argi iritsi dela lehenengo, bigarren iritsi da La Navarra Donibaneko, baina San Pedro, segundo batzuk jan indizka Ziabogan, Juan Mari Lujanbio zabaldu eginda pixka bat, eta joan den igandean gertatu zen bezala Fontanek izugarrizko Ziaboga eman du, eta jan indizka segundo batzuk, eta nahizta zertxo bat, nahizta gutxi atletik atera, nik uste dut segundo pare bat jan indizkala Donibanek hori, Hor ari gara ikusten maniobra hori, eta bi bitartean gure helikopteroa jadanik lana egiten berriz ere toki egokia hartzen. Egia zen, gure transmisioen maila komunikabide batzutan komentatzea, ez dut esango kritikatzea, baina bai komentatzea, errexamarra izan daiteke barrua, baina gudak igun nolako gora berak gainditu behar diren, emanaldia behar bezala egiteko, helikopteroak aitzearen aurka eta teknika mailako puntu guztiak errespetatuz lana nola egin behar duen gudakigu, eta horregaitik batzutan kosta egiten zaio helikopterari buelta eman eta berriz onuz begira lan egitea, baina berriz ere gehienetan bezala azkar egin dute maniobra hori, zuzeneko irudi jatorra duzu hau, Orio aurretik oso parean Donibaneko eta San Pedro eta Donibaneko, orain pitin bat amore eman da laugarren, Hondarribia, Jose Luis Arkitzia. Ikusten da, San Pedrokin 6 segundon aldia dauka, oraindik ez dira hainbesteaino urbildu, eta nik uste orain goz bintzat, dijoan bezala bandera eskuratzen dutela Donibanekok, Hondarribiak ere, barkatu, aurrera. Elena. Eskuartean genituela alegia Ziabogaren denborak, eta Oriorentzat 4 segunduko aldea, 9 minutu, 19 segundu Oriotarrentzat, bigarren Donibaneko, 9 minutu, 23 segundu bakar baten aldeaz, hirugarren San Pedro, 9 minutu, 24 segundu, eta laugarren Hondarribi,
bederatzi minutu, 27 segundu. Ea bazte gertatzen den, beste datu bat, Hondarribia orain laugarren 9:27, Ondarroa lehen txandan onena 9:27. Erreferentzi bat, egokia. Bai, erreferentzi egokia, eta bueno, ikusten dugu, joan den igandean egin zituzten denboakin lan erditan, bueno, nik uste akabo, gure errekorra pikota joko zaigu. Gaur, errekorren eguna izan daiteke. Egun bateko marka, 19:23, San Pedro du, bi egunetakoa, San Juan darren denbora, 19:17. Erne gaur bukaeran, egun historikoa izan daiteke, denbora onak lortzeko bidea baitira untzia. Bai, esan, bueno, kanpo aruntz egoaizea bezala laguntza pixar bat izan dutela, orain aurkakoa izango dute, baina nik uste dut, oraindik errekorra puzkatzeko moduan daudela, Hori aurretik, San Pedro eta Donibaneko nahiko parekatuak, baina Erne, oraingo diferentzia ez da nahikoa Oriotarrentza. Ez da gutxiagorik ere. Donibanekok 13 segundu luzetako errenta du. Oraindik 13 minutu, gutxienez beste 6 minutu terdiko lana falta da, eta hori garrantzitsua izan daiteke. Bai, nik uste dut, bueno, Arakuan, kanpo aruntzekoan, Juanmarik esatezun buruz jokatzeko, orain ikusirik hiru taldeak alkarren onduan daudela, oraindik buru gehiago jokatuko dute. Ez gero gaina, bueno, Arraunlaia beak ere ikusten dute alboan dituztela etzaiak, eta bueno, Juanmarik esan beharrik ez daukate, badakate beak, buruan ze denbo daukate joan den igandekoa, eta bueno, mantentziak nik uste dut eskuratu daukatela. Hor dira, epailea tartean dela, atzetik aurrera, Hondarribia, Donibaneko, San Pedro eta Orio. Momentu honetan, Oriok utzi pare bateko abantaila, 6 segundu San Pedro hori, beraz, joan zen jardunaldian